naiz. Eta hemendik aurrera, elkarrekin gauza pilo bat ikasiko ditugu. Badakizuen non dagoen orain? Eskailera batean nago. Eta orain, eskaileratik jaitsi egingo naiz. Bi, eta orain, eskailera igo egingo dut. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, eta bederatzi. Eskailerak jaisten baditut, behera noa. Eta eskailerak igotzen baditut, gora noa. Gora. Behera. Gora. Behera. Gora.